Azalduko dizuet Classroomen daukagun klase batean dauzkagun ikasleekin nola egin talde bat Gmailen. Lehenik sartuko gara, adibidez, klase honetara, bat beko klasera, eta alumnos atalean hemen ditugu apuntatuta dauzkagun ikasle guztiak. Kodearekin apuntatu dira, beraz, beraiek automatikoki sartu dira nire klasean. Honi klik eginda guztiak aukeratzen zaizkit. Orain, akzionesen aukera daukat mezu bat enviar korreo elektroniko, korreoz mezu bat bidaltzeko. Ongi etorri jarriko diet. Ongi etorri klasera. Eta bidaliko dut. Oso, orain, mezua edo bidalitako mezuetara joaten naiz, hemen aurkituko dut, azkena bidalitakoa, eta hemen mezuaren informazioan nora bidali dudan agertzen zait. Desitxo honi matema diot, zutabe honetan agertzen zaizkit helbide guztiak. Aukeratuko ditut, eskuikoarekin, kopiatu ditut helbide guztiak, eta Gmailen talde bat egiteko, joan beharra daukat, kontaktuak atalera, eta hemen dauzkat nire taldeak eginak, baino hemen beheran joaten naiz, talde berria. Talde berriari emango diot, DBH bat A izena. A2, eta hemen ikusten duzue, sortu dela taldea. Talde honetan oraindik ez daukat inor. Sartzen naiz taldean, gehitu kideak emango diot, eta hemen itxatziko dut lehen kopiatu ditudan helbide guztiak. Markatu. Vale. Gehitu. Bederatzi kontaktu sartu ditut talde honetara. Beraz, hemendik aurrera, idatzi beharko banu posta bat, idatzi, hemen, DBH bat jartzen badut, agertuko zait nik sortu dudan taldea. Eta bidali izan dezake posta elektroniko bat. Edo, Gmaileko talde honekin, gure Driven ere, Driven partekatu nezake dokumentu bat edo karpeta bat. Adibidez, hau, partekatu emango diot, DBH bat A, ikusten duzue, agertzen zaidala. Eta hemen, gehitzen ditut, kopiatu ditudan Classroom klase hortako helbide guztiak. Baliogarria izango zaizulakoan, hurrengo arte.